pixka bat, denetarik ez dugu esango zean, baina, pintxoak, gozokiak, taloak, barazkik ere bai, gero mondeku kerrin dau arategi bat mondeku egiten dituna oso onak, eta hori da, gero sagardo pixka bate bai, eztiare bai, pixka denetioken, bai. Artisautzak gero pitxiak ere badaude, bai, nahiko bariatua. Gaina hori da, postu guzi dena herritarrana dirara, ez da kanpotarrik etortzen, eta oso nahiko betea eta nahiko aberats, ez dakit, gauza askokin, eta herriko bakarrik izateko nik uste oso bariatua. Zeugaz ezin itzan betirako. Nator txarraga berri basarriti, eta ekarritut etxeko gauzek, gure batzan atatzen dien gauzek. Piparrak, azelgak, porru, arrautze, tomate, kalabazak, jendei gustatzen zaila. Hemen bakarrik, herriako bakarrik, urten egun bat izatea eta, herri azaldu bizkat, ikusiak txizarrak edo eta saltzen badabin, ez badabin etxea duetan. Jendearen erantzuna nolako izaten da? Oso ona, jende asko du ikusita nola bertakoa da, ez da hemen gezurrik ez da bertakoa da, orduan jende gehiago. Ere gizon honeko lan ezateko, osetxu maitia izilo beto. Ni errekin da ibiltzen naiz eta gehien bat erlauntzako produktuak. Propoleoa, eztia, argizaria, horrelako gauzak. Eztia jaso, zentrifugora baten bitartez eztia atatze deu, eta gero utzi behar da dekantatzen 3 bat astetan. Zikinak eta gora juteko, eta eztia garbi geratzeko. Eta gero ja botetan sartu eta listo. Normalean eskertzen da zuzeneko salmenta eta produktuak onak izan da gehiago. Hau da, bertoko produktua temporadakoa. Mondejo eta aulki eta berezi die, eta guain aztea temporada, eta horrekin azaltzaia pixkat. Eta txorizo, tripakik, eta bertan berotuko ditu, eta jendei pintxo batzuk eta eskeniz. Bosgarren urte da makio tortzen da, guztua bai. Netzako hobi bezala hasi zen, dantzako taldean nau, da dantzako taldeantzako iten hasi nitzenetik, esan ite aldin behinola etortzeko, eta erakusketa modun, pixka bat, traje berri emateko pixka bat. Ez da bakarrik egin da saltzea, baizi pixka bat, esplikatu nondik joan gauzet eta zehati dan. Ordu asko gutie, segun zelana dan, ordu asko. Baina, ez da behidatu behar ordu bakarrik, nola bukaera izatean eta jendeak apreziatu itio. Azkenean, netzako hobi bat da, ni oso guztu itet. Zenbak gizonek azengo zulo. Berme hona zitxe garnik eraino.